Eguerdion, ongi etorriak zuen itxaropena oinarritu eta sendotu nahian otoitzaldi ontara etorri zeraten guztioi. Ongi etorriak baita segura irratiaren bidez gurekin bat egin nahi duzuen guztioi. Denok zerate onartuak Jesusengatik. Itxaro, gizaki guztiek itxaro dute zerbaitetan edo norbaitengan. Krisialdi bakoitza itxaropenaren krisia da. Itxaropenetik pentsatzen da fedea. Itxaropenetik Jesusen berpiztea. Kristauari itxaropenak ematen dio segurtasun osoa eta jainkoaren deiak sortzen du itxaropena. Kristauaren itxaropena Jesusengan egiaztatu diren jainkoaren agintzariek oinarritzen dute. Ebangelioak agertuko dizkigu Jesusen itxaropenaren oinarriak. Hasi dezakon gure otoitzaldi hau, zutik jarri eta abestuz. Zein gozota ederren anaiok etartu, eta denok batera jainkoak goratu. Gora bihotzak eta guztiok egin kantu, jainkoak bere salbatuko gaitu. Zein gozota ederren anaiok elkartu, eta denok batera jainkoak goratu. Goratu jauna eta jangoikoa eskertu, errukia gurekin erabili baitu. Zein gozota ederren anaiok elkartu, eta denok batera jainkoak goratu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Zenideok ospa dezagun beste behin gure festa ederra, igandekoa, eta bera jaun berpiztua bego beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Gaur ere, berak biltzen gaitu elkartasun gozoan, eta gaur ere bera ospatuko dugu gure bihotzen jaun bakarra. Igande hauetan egiten dugun bezala, has gaitezen jubileuko otoitza esanez. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den, Jesukristorengan eman diguzun fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan isuria izaten karitatearen garrak, esna dezatela gugan zure erreinoaren etorreran, itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizatia eta kosmosa onko duten evangelioaren hasien ereinez zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarra gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean erromez garen ongan, zeruko ondasunekiko leia, eta isur dezala mundu osoarengan,
gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta orain isilean, sar gaitezen gure bihotzera eta jo dezagun errukitara. Jesus jauna, sinismenerako espiritua eman diguzuna. Erruki jauna, Jesus jauna, maitasunaren ondasunetan aberazten gaituzuna. Cristo erruki, Jesus jauna, zure egunaren zain gauden bitartean pozten gaituzuna. Erruki jauna, Erruki dakigula jainko guztiz ona eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza zeruetan. Aintza zeruetan jainkoani, eta bakea lurrean, haren gogoko gizone. Denok? Aintza zeruetan jainkoani, eta bakea lurrean, haren gogoko gizone. Haina handita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizone. Jainko jauna, zeruko errege, jainkoiko aita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizone. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu ondoko bekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizone. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizone. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita onbera,
Espiritu Santuak irakatsirik, zuri aita esateko eskubidea eman diguzu. Sendotu gure bihotzetan, zure seme alabatzako espiritua, agindu diguzun bizi betean sar geitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egiptoko morrontzatik askatuak izatea eta zapaltzaileak epaituak errugabeen askapenaren irudi dira. Los que en la actual opresión comparten con los oprimidos que esperaban, también ellos cantarán el cántico de la liberación. Escuchemos del libro de la Jam. Sabiduría. Jakinduria liburutik. Aldez aurretik eman zitzaien gure arbasoei Pasko gauaren berri. Sinetsi zituzten promesak sendoa zirela ikustean adori izan zezaten. Zintzoentzat salbamen eta etzaientzat ondamendi izan zen gauaren zain egon zen zure herria. Izan ere, egintza bat beraz, gure etzaiak zigortu zenituen, eta gu ohorez bete gintuzun, zeuregana deituz. Zintzoen seme alaba fededunek, sakrifizioak eskaintzen zituzten eskutuan, eta denek, aho batez, lege santu hau ezarri zuten. Aldi honetan, naiz txarretan, elkarturik egongo zirela zintzoak. Eta orduan jadanik kantatzen zituzten arbasoen gorazarreak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. zein doatsua den herria, jaunak beretzat altetxia. Denok berriz. Zein doatsua den herria, jaunak beretzat hautetsia. Egin pozez oio zintzoak jaunari, zuzenei dagokie izan ere ura gorestea. Zorionekoa jauna jainko duen nazioa, arbere ondaren zatapatu duen herria. Zein doatsua den herria, jaunak beretzat hautetsia. Jaunaren begiak begirune diotenen gana, haren maitasunean itxaroten dutenen gana. Haiek eriotzatik libratzeko, eta gozetean bizirik eusteko. Zein doatsua den herria, jaunak beretzat hautetsia. Kristauaren fedea mugarik gabeko itxaropena da. Solo con esta esperanza se puede construir el reino de Dios, liberando a los hombres de toda opresión.
Escuchemos de la carta de San Pablo a los Hebreos. Ebertarrei egindako gutunetik. Senideok, itxaroten dugunaren oinarria da sinismena, ikusten ez direnen froga. Sinismenagatik onetsi zituen jainkoak gure arbasoak. Sinismenari esker Abraham jainkoaren deiari erantzunez ondaretzat hartu behar zuen lurraldera abiatu zen, nora zijoan jakin gabe. Sinismenaren indarrez atzerritar gisa bizi izan zen agindutako lurraldean. Oiale txoletan bizi izan zen, jainkoaren agintzari bera hartu zuten Isaak eta Jakob bezalaxe. Eta hori, oinarri sendoa duen hiria, arkitekto eta egile jainkoa bera duen hiria itxaro zuelako. Sinismenari esker hartu zuen ondorengoa ekartzeko indarra. Bere emazte Sara agorra izan eta berak ere sasoia joana zuen arren, agintzaria egin ziona fidagarria zela sinetsi baizuen. Horrela gizon bakarragandik eta berau horretarako hilik zegoela, ondorengoak sortu ziren, zeruko izarrak bezain ugari eta itsas bazterreko ondarrak bezain konta ez. Horiek guztiak jainkoak hitzemandako ondasunak eskuratu gabe hil ziren. Baina sinismenaren argitan urrutira ikusi eta agurtu egin zituzten. Horrela, lur honetan erromez eta arrotz zirela aitortuz. Izan ere, honela mintzo direnek garbi adierazten dute aberriaren bila dabiltzala. Utzi zuten lurraldea gogoan izan balute, izango zuten egokiera ara itzultzeko. Baina lur hobea zuten irrika, zerukoa. Horregatik jainkoak ez du haien jainko deitua izateko lotsarik, hiri bat ere prestatu baitzien. Sinismenari esker opari eskaini zuen Abrahamek Isaak jainkoak probatu zuenean. Bera agintzariak hartu zituena prest zegoen bere seme bakarra eskaintzeko, naiz eta seme horretaz esana zion jainkoak Isaaken bidez izango dituzu ondorengoak. Uste bizia zuen Abrahamek jainkoa gai dela hildakoak pizteko ere. Horregatik, semea berreskuratzea jainkoaren ahalmenaren ezaugarri gertatu zitzaio. Jaunak esana, bilatu beharraren, asetasunaren, geure segurtasunen tentazioa gainditzera bultzatzen gaitu kristau itxaropenak. Bizikera hau betirako balitz bezala antolatzen duen gizartearen erdian, erne egoteko oihua izan behar luke kristau elkartea. Jesusek berak adieraziko digu nola. Adi eta erne eta bihotz zabal jartzen geratzutik, Jesusen hitz hori entzuteko. Kanta dezagun denok, aleluia.
zaudete erne uste ez duzuen orduan, etorriko zaizue eta gizonaren semea. Jauna zuekin, Eta zure espirituan, Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. aintzazu nina. Adi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zaudete erne, gerrikoa gerrian eta krisailuak piztuta. Nagusia esteietatik noiz etorriko, zai dauden morroiak bezala. Etorri eta atea jotzen duenerako ireki diezaioten. Zorionekoak nagusiak etortzean erne aurkitzen dituen mutilak. Egia diotsuet, bere gerrikoa soinean jantzi eta mahaian eseraraziko ditu, eta bera hasiko zaie zerbitzatzen. Zorionekoak nagusiak horrela aurkitzen dituen morroiak, naiz gauerdian, naiz goizaldean etorri. Badakizue, etxe nagusiak baleki gaueko zein ordutan etorriko den laburra, ez luke etxea zulatzen utziko. Zuek ere prest egon zaitezte. Uste ez duzuen ordutan etorriko baita gizonaren semea. Jaunak esana, Esperanza nina. Arantzazu zale maiteok. Konparazioa jartzen hasita, Jesusi bururatu behar. Oraintxe irakurri duguna. Esteietatik datorren etxeko nausiaren antzera, mantala jantzita, jainkoa bera jarriko zaiela morroiei guri mahaia zerbitzatzen. Jauna morroiaren edo neskamearen lekuan. Eta morroiak, neskameak, jaunaren edo anderearen, etxeko anderearen lekuan. Haundia benetan. Jesusek honela ikusten zuen jainko aita, zoragarria. Bizitzako misterioaren aurrean konfiantza islatzen duten hitzak dira. Horregatik, merezi du adi eta erne itxarotea, ezaguera osoz eta zentzuz bizitzea. Merezi du prest egotea, zain egotea, ez axolagabe, baizik eta begi argiz, erantzukizunez, arduraz. Merezi du kriseiluak bizturik
eta jantziak loturik egotea. Frantzisko aita santu zenak esan ohi zuen bezala, ez usteko sinesmena lapurtzen, ez utzi konfiantza lapurtzen, ez utzi berrionaren alaitasuna lapurtzen, ez utzi itxaropenaren zeru ertz argitsua lapurtzen. Zorionekoak bai, morroi horiek, nagusiak iristean zain aurkitzen baditu. Jesus eta bere evangelioa, bere etxea norabait esateko, gure altxorra bada, gure bihotza ere Jesusekin egongo da. Eta Jesusen ametsa hori da, bere aitaren mailan biltzea, hots, senidetasunaren eta jendetasunaren, gizatasunaren mailan. Aipatzen ari garen evangelio zatia entzun eta askotan irudi oizaigu eriotzaz ari dela Jesus, jaunaren azken etorreraz. Hartaz ere bai, noski, bizitzako azken etapa izaki, baina ez bakarrik. Jesusen esanak mundu honetarako esanak dira lehenik. Ororen buru, Jesusek proposatzen diguna bizitzako jarrera bada, eguneroko jarrera. Parabolako etxeko jaunaren zain dagoena, une oro dago ura gogoan. Egia da, ez dugula beti berdin nabaritzen, batzuetan modu berezi batez sendidugula, eta bestetan gutxiago, baina hau eskatzen zaigu beti, erne eta adi egotea, prest egotea, jaunaren espirituaren eragina eta pasarizua, ez huts egiteko. Bizitza aseguratzea oso gogo zaigu eta modan dago, zer gerta ere esan ohi dugu, hor ditugu baterako eta besterako aseguruak, ondasunak, prestigioa, izen ona, itxura ederra. Baina, Jesusek esaten digu, agian, badaudela beste balio batzu bizitzan, pila itzazue zeruan, ondatuko ez diren ondasunak, huts egingo ez dizueten aberastasunak. Non dugu egiaz jarria bizitzako altxorra? Leon XIV aita santuak hala esan die joan den igandean mundu guztiko gazteei Erroman egin duten jubileo topaketa batean. Ondasunak bilatzea eta eginela konsumitzea baino gauza ederragorik badagoela. Solidaritatea, eskuzabaltasuna, elkarrenganako errespetua familian eta gizartean, bizitzeko gustua txertatzea, itxaropena zabaltzea eta abar. Balio hauek egiten gaituztela egiazki zorioneko eta bihotza eta bizia betetzen dutela. Norbait maite dugunean, benetan maite noski, ez zaigu zaila egiten haren zain egotea, maite mindua bere maitearen zain egongo da. Agian orduak pasako ditu, ura errezibitzeko prestatzen. Maitasunak zain egoten laguntzen digu, arduratsu, seratsu. Mila gauzetan ibilirik ere, burua eta bihotza maite dugunarekin. Gogoz, irrikaz, erantzukizunez. Jesusek esan digu, altxorra nun, bihotza han. Jainkoaren erregetza egunerokoan bizitzeko da. Ez da geroko, egun guzietakoa baizik. Maitasuna bera bezala. Egunero eraikitzen ari gara jainkoaren erregetza. Eta seguru nago hala bizi duzuela entzuten didazu honok. Zuen bizitza erantzukizunez eta arduraz bizi duzuela. Maitasunez eta xeraz. Eta horretan dagoela gainera zuen bizipoza. Jesusek esandakoa ez ahaztu.
Jainko aitak mantara jantziri zerbitzatzen gaitu egunerokoan, eta gero betieran eriotzan. Ez etxi beraz, senideok, izan bihotz, izan bake, izan itxaropen. Se me ha pedido que diga unas palabras en lengua española para algunos hispanófonos que han pasado esta semana en la casa de ejercicios. Os traigo una oración a mi manera. Señor, no nos pides ser lumbreras ni soles, solo que vivamos con lucidez en tu casa, que es la creación entera. No hemos de desesperar si todo nuestro esfuerzo solo consigue iluminar y calentar unos pocos espacios y rincones. Solo nos pides el gozo de la lucidez responsable, del caminar vigilante, del despertar consciente, del amor desinteresado. Que sepa llevarte en mis ojos, en mi cara, con sonrisa, que delate que me sé por ti habitado. Que sepa reconocer tu tesoro en mi corazón. Eta orain aitor dezagun Elizaren sinestia. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna, zedulurren egilea. Sinesten alduzue are seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Berginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugu fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Aurkez ez zaizkiogun orain gure eskariak zeruko aitari. Gure okoitza entzun jauna. Gure okoitza entzun jauna. Aita Santu, Gotzain eta Eliz gidari guztien alde, baita Eliz elkartea osatzen duten guztien alde ere. Eska dezaiogun jaunari, gure okoitza entzun jauna. Baserritar, Artzain, arrantzaleen alde, oporrik ez duten guztien alde. Eska dezaiogun jaunari, gure okoitza entzun jauna. Gaxorik eta ezinean aurkitzen direnen alde,
gogorkeriak mintzen dituen guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Gure ondoitza entzun Geure alde eta gure familien alde. Gurekin topo egingo duten guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Gure ondoitza entzun Entzun aita ona gure eskari apal hauek. Eta ardura zaitez, bere beharretik dei egiten dizun herriaz. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bizitzak erromeska gamatza, jauna zure bidez, maitatzearen zauriak senda, zuk zure eskua dizkide. Zuk bidalik intuzun joan ginen, errukiaren misiolari, oiutzik eta babesik gabe, zure ruinuaren pregoilari. Maitatzen besoak nekatuta, ezinaren eguzkita, aurrera ezin eta atzera ezin, dena lehorregarrita. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren opari hau jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hartu bihotzonez zaita zeure Elizaren doain haue, guk eskaintzeko zeuk maitasunez emanak,
egin itzazu zeure indarrez gure salbamenaren sakramentu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna kantauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokita bai zu bedenkatzea aita guzti santua. Egokita zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturri zaren horri, zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur, zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen, eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik, eta ingeru eta santuekin batean bihotz batez, zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odor egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afal ondoan berdin, kalitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratu.
biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, alarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristore gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, aita, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eli zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izan gogoan aita, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, har itzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara Santuekin, eta gizalde guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospe eta maitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agituta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedin zure izena, etor berri zure reina, egin bedin zure naia, zerua bezalak lurrera Atera gaitzatzu jauna gaizuztietatik, emaguzu bakea zure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea gospeta bekarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eman dezaiogun bakea elkarri. Jainkoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Errotik jauka, Jainkoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jainkoaren
Jesusek bere maira gonbidatzen gaitu. Zorionekoa jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esatu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odola. Amen. Azken apari ezkero jauna, gure janari zuzara. Agindu gozoz lotu ginduzu, zure gorputza hartzera. Ogia bidekara iristen, gure gorputzak lozera. Zuaiz gerria adarrarekin, bat egiten den antzera. Ogia bidekara iristen, gure gorputzak lozera. Zuaiz gerria adarrarekin, bat egiten den antzera. Batasun honek eskatutzen du, harimak ere bat egin. Buru bihotzez bizik gaitezen, bat egin ikantzurekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zuarritako maiten legea, ez genuke nahi dutsegin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zuarritako maiten legea, ez genuke nahi dutsegin. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentu honek salbagaitza da jauna, eta sendotu zure egiaren argitan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Itxaro dugunaren segurtasuna da fedea. Jainkoak eskaini digunaren itxaropenean bizitzea da
itxaropenez bizitzea. Fede eta itxaropen honekin, Jesusen etorreraren itxaropenean bakarrik ospatu daiteke Eukaristia. Itxaropen horrek ez digu huts egingo, bizi ustetsu eta pozik, agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedenka gaitzala jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren